hori de bai ederra, zazpikote. Ambiente dakago bai, Bidal. Eta gainera amak, horrek ez da nahi du, ostean egon behar dile beti seme alabak, ez be? Nomait izango dira horiek ere. Bai, horrela da. Bidal, aurreko astean medikamentuei buruz hizketan aritu ginen zurekin, etxean nola pilatzen zaizkigu medikamentu asko, eta batez ere, seme alabak aipatu dituzu, umeak dauden etxeetan, estularen jarabeak, apiretalak, klamoxilak, kolore guztiak. Zuei ere gertatuko zaizu hori, ezta? Medikamentu asko pilatzen joaten direla etxean, ezta? Nei gusta ezai kadukatzen danen. Horrek esan nahi du, erabili ez dezu seinale. Hori da. Ireki gabe kadukatua. Bai, eta zer egin behar da kadukatua hori badago, Bidal? Hori kadukatua badago, esaten dena, ez erabili. Argi dago da, momentu horretan ja, ez du bali. Nik erabili izan dut, Bai, deko gunera duze bat. Erabilike baina. Eta Mikel, ondo zaude, ez da? Erki no. Ez dut zela faltarik egiten. Ez igual, ez. Soberan. Azken baten, klasikoen izten da beti esaten dena, parazetamola. Izen bat edo beste bat, horrik umeantzako sukarra dauela edo mina dukatela, horan izan da, etzean batez be. Baina badago beste batzuk ere, normalen hori izango direnak. Eta orduen, zentzuna dukuna da beti, zer, horrik, medikamentuek, batez be, pentsatu, beti toki berezi baten ukite ondo dagoela. Askotan gordetzen ditugu, edo komunean, hor nunbait zuloren batean, edo sukaldean. Edo sukaldean. Eta bat izango litzeke lekurik igual ez aproposenak, gaiztuenak zerriten. Ze pentsatu behar dugune da, ordeko gune da, azelako esadura, azelako humedade alde batetik, eta azelako temperatura, horrik aldaketak, gorputzentzat txarratira, ikusiko dugu. Baina ez bakarrik gorputzentzat, beste elementu kimiko gordauzenak eta batez be gure farmakoak ero gure medikamentuak be, aripe sufritzen dute. Eta beti galtzen dute, euren batez be zentzuna, eta euren eraginkartasuna eta hor galtzen dute. Orduen hori pentsatu behar dugu. Ez bakarrik esaten dena beti data kaduzitatea, batez be jakin zelan kontserbatu horrek izango litzateke guzerik garrantzizkoan apeti. Horrik ikusten dugu, ez da, komunen edo sukaldean ez gorde, beti kaxa originalean edo prospektuarekin gorde, Bidal. Beitu, guk egin behar dugune beti pentsatu, ez horrelako, baina kutsatxun bat ukiteko, eta izan dena txikerrago beto, guzek itxitxu ukiteko, esaten dena, horrelako parazetamola, horrelako ibuprofeno, horrelako zeozertxu, eta bendatxu betzuk, eta tirita batzuk, eta desinfektantea, horrik izango litzateke ez, batez be, erabiltzeko. Klaro, horrik esan dugune, beti horako kutsatxu beten badago sartuta, hobe. Eta ordean hori kutsatxukin badagune dolango beste toki baten berezi beten jakiteko, norberak eta esaten dira nagusi jakiteko. Zuik mapagabe izan di bueltaka batez be, zeinbet eta urrinago, hobe, dago esela urrin batez be. Eta kutsatxukite horretarako bikaino goten da. Bidal, esan nahi du horrelako kutxa batean sartu beharko liratekela etxean dauzkagun medikamentu guztiak? Normalean bai. Txikiagoa, esan dugunez arriten honi. Txikiagoa ere bai? Bai, dudabari. Zeinen, zuen etxetakoak sartzen dira holako kutxatxo batean? Bai? Larri, Bai? Guriak igual ez bai. Kutxo jarmaino sartzen ere? Bestela bat punta batean, bestia bestean. Claro, egoten dire bestela, bateko zuzdanak atarata, batez be, kutxatik eta ataten dozu kaxatik eta orduen gelditzen dire, alde baten edo bestean, eta sarriten ez bakarrik hori. Zer gertatzen da, bera, kaxabeken galdu iten da, eta sarriten ez dut, jo, ni pastille zuri ez eta izin seguren, ez da gizarri zindan hau. Eta, klaro, horrek argi dagoa hona da, gauze bat, beti kasatxuen, bera itxi, jakiteko. Eta nik ikusten dugu ez bakarrik handago zela, batez be ikusten dugu, noz gelditzen da nuren data, noz izango da kadukatzen da momentu hori jakiteko. Eta, Bidal, ikusten dugu Mikel ongi dagola, baina kadukatutako hartu ezkero ze gertatzen da? Beitu, normalean esan dugune, ondo dago segaiti. Pentsatu behar dugune da, ez dagoela faltarik egin, edo momentu horretan batez be, bere esaten dana eraginkortasuna, ez dagoela besterik egin hori baino, apurbete gutxitu, eta baina ez dauela horretarako zentzuna izan hartzeak. Besterik gilitik esango. Jenteak sarriten bildutzen dut esan dugu. Hartzen badot, honi kadukatu badago zer gertatuko da. Normalen pentsatu badagune da, euren eraginkortasuna gutxitzen dela. Ez dela besterik gertatzen. Horten ez tekola zentzunik hartzea, zestozku dugu, ez dut efektorik egiten momentu horretan. Orduan, segun izateko hori garrantzizkoena. Hori, batez ere. Pertsona batzuk gaixotasun kronikoak izaten dituzte, eta egunero medikamentuak hartu beharra ere bai, nola antolatu hori? Hor dukagu, klaro, horrek esango dutena, bueno, sartuko dugu kutxa honetan eta elutuko zentzunik izan horretarako.
horrengo kutxa, hori izango litzateke puntualki ukiteko, momentuan baten eskue bota bat dugu. Baina kronikotasuna zer esaten nahi du, izan duela tratamentu egunero, ero batezbe, ero astero, hilero, tokatzen dena, baina jarraituko dule ia bizi guztia, hori tokatzen jakona, eta batezbe ze izango da nagusiak, pertsona nagusiak, baina gazteak ere badagoz. Eta orduen hori hartu behar dolako dinamika bat zertarako. Hartzeko horrelako, esaten dena, batezbe, bai, dinamika ero zentzune zelan jakin eta non ukin. Eta orduen egun hartu behar dugulez eta zarriten biru biderrez, zarriten nagusiek egiten dutena da, gauze bat, pastilleru bete urtzen dute. Hor bauzu, kutsatxo txiki bat? Horretara bekarri dugu, begiratu. Eta orduen hori pastillerurekin zaiten dugu. Batez amenduko gune, asteko egunak. Amendeko aguz. Azten gara, astelenetik igandera. Horren dukaguz, 3-4 tokitxu. Eta honik 3-4 tokitxuetan, horren dukaguz, kosaldu, janarie, gero merindordue, edo afar ordue. Eta horren dukaguz hor, toki horretan, zetarako, ifinteko ze medikamentu dukaguz zen hartzeko. Eta pertsoneak kalera badua, ero doala eskursioetan, ero joaten dala mendira, zer ingo dozku, gauze bat oso erreza, erango du bere motxilatxuen, ebe tokitxuen, da mendukaguz zertarako, hartzeko horrela. Da dinamik eta bizitza jarraitzeko bardin-bardin. Hori izango litzateke zentzuna pastilleruena batez ere. Hori izango da. Eta bukatu eta soberan ditugun medikamentu horiekin zer egin behar du? Hor dator, sabi, esan dugune, ez ba? Sarriten esan dugune, gelditzen badire kadukatuta, edo esan dugune kontrakoa, ez kadukatu, baina tratamentu beti izan dugu igual laburragoa, astebetekoa, eta deku usan pastilla deko guz igual 10 egunerako, sobratzen dira. Harik zer ingo dugu. Bai, ero kadukatuta dauzanak edo horri pesteak hartuko duguz, eta erango dugu gure tokire esaten dena toki berezia horretarako. Nora? Eta deko izena zigre, aiztuko gara. Tigre bezala, baina ez egaz. Beste igezta hori baino. Baina aiztu, zer izango da hori. Baina hori nun dago bidal? Hori, behitu, ikusiko dugune da beti, batezbe, zan dugune zarriten gure farmazietan. Eta farmazietan anoten da. Ontzi bat egoten da. Hola, ontzi bat. Eta orduen hori besterik ez da, medikamentuek hartu, batu eta gestionatzeko, hori txiten duguz, da gu aiztuko gara. Eta horrek egiten duzgune da gauze bat. Lasaitasuna eman, ez kontaminatzeko, esaten dena gure ingurunea. Eta hori hongo da, holango tarte bat horretarako hartu, eta hori gestionatzeko eta eribiltzeko. Da hori izango da toki horretarako berezia, farmazietan. Nik bagina bat baitut horrela botatzeko. Besterik ez da hori baino. Bidal Salcedo, eskerrik asko.